aldagai guztiak argi ditugunean, gure informazioa ateratzeko eremuak aukeratzen hasi gaitezke. Nik adibidez egingo dutena izango da Gipuzkoako udalerriak. Hemen ateratzen zaizkit. Gipuzkoako udalerriak. Eta aukeratuko dut Altzo, Andoain eta Deba. 3 hauek ikusten duzuenez. Hemen guztira aukeratuta dagoia, bat, adina guztiak, sexua guztiak, bai gizonezkoak eta bai emakumeak, eta hartuko dut 2013, 2012 eta 2011. Beraz, honetan ikusiko dugu biztanleak 3 udalerri hauetan adin guztiak, emakume eta gizonezkoak, eta 3 urte hauek. Behin hau aukeratuta dudala, beranoa, eta jarraituri ematen diot. Edo, hemen badaukat aukera bat, desplegatzen badut, informazio hau nola ikusiko dudan aukeratzeko. Kasu honetan, barra grafikoa, lerro grafikoa, nik uste dut aurrera emanda, jarraituri emanda, gero argita garbi ikusiko dugula beste aukera bat. Ematen diogu, eta hemen ateratzen da hau. Oharra, biztanleen udal erroldaren estatistika erreferentzia urteko urtarrilaren batean. Bueno, oso horretxa da. Honek esan nahi du, datu hauek daudela urtarrilaren batean, urte bakoitzeko urtarrilaren batean. Beraz, kasu honetan, 2011ko urtarrilaren batean emaitza hauek dira. Eta hemen berdina, eta hemen berdina. Hau ateratzen zaigu, taula bat ateratzen zaigu. Honez esan nahi du, adibidez, Altzon 2011an 151 pertsona zeudela, 2012 356, 2013 354, Andoainen hauek eta Deban hauek. Hauek horrela ikus ditzakegu edo bestela, hona etorrita, barra grafiko bezala, hemen klik egiten badugu, horrela ateratzen da, askoz ere bisualagoa da, edota, honi eman da, lerro grafiko bezala. Ikusten duzuenez, lerroka. Beraz 3 aukera hauek daude. Taula, barra grafikoa, eta lerro grafikoa. Nahi izan ezkero, aukera gehiago dago, baina guk 3 hauek erabiliko ditugu. Migrazioaren inguruko taula gaudenean, berdina da, aurrekoaren berdina da. Kasu honetan, udalerriak ditugu, eta nik aukeratuko ditut, Altzo, Arakaldo, Atxondo, berdin du, eta Bergara. 4 ditut. Emigrazioak ikusi nahi ditut, hau da, herri hauetatik zenbat jende joan den, gizonak aukeratuko ditut. Eta 3 urte. 2015, 2014 eta 2013. Beranoa eta jarraituri ematen diot. Eta, ikusten duzuenez, taula bezala jarri dit. Bakarrik gizonak gogoratu, kasu honetan. Altzon 2013, 2 gizon joan ziren. Edo beto esan da, joan ziren. 2014an, gizonak, ez ziren mugitu herri honetatik. Eta gainontzekoak begiratu. Bergaratik begiratzen da pertsona joan ziren. Honek ere pixka bat ematen digu referentzia toki hauek ze handi diren, ez? Kasu honetan Altzo eta Arakaldo argi dago oso herri txikiak direla. Edo agian oso ondo bizi dela hemen, jendea. Eta leheneko berdina, barra grafikoari ematen badiogu, edo lerro grafikoari, aukera hau ditugu. Eta hemen ikusten da argi eta garbi, kasu honetan Bergaran emigrazioak beraka egiten ari direla, urte hauetan.